Jakitun gara kiroldegian spa eremua aurreko urteko urtarrilean errezenetik erabiltzaile askok aldarri dutela espazioaren berritze lanak eta udaletxetik ere gu jardunean aritu gara orain artean proiektu bat gauzatzeko lanetan. Izan ere, errezen eremua etzen soilik eremua berari eragin zion kaltea, baizik eta ondorioztatu dire azpiegitura aldetik ere hainbat gabezi eta hainbat hutsune bazituela espazioak berak, ez? Alde horretatik, hasiera batean aurreikusi bagenuen 300.000 euroko arteko proiektu bat egin beharra geneukala, proiektua gauzatu ondoren 1.300.000 eurora arteko lan behar batzuk adierazi dira. Eta lan behar horien edo kostu handitze horren zergaitiak dira, bai estruktura aldetik kalteak uste baina handiagoak direla, ez delako soilik spa eremuaren zonaldera mugatzen, baizik eta ondorioztatu da spa eremuak ez zeukala larrialdi irterarik adibidez, ez zeukala ibilbide aksesiblerik, eta baita ere segurtasun aldetik bai alarmak, argiteriak eta horrelako gauzak kaltetuak daudela. Horretaz gain, spa eremuaren azpiko solairuak ere kalteak jasan zituen, urteetan zehar urfiltrazioak izan zirelako eta suteak ere hori larriagotu egin duelako eta estruktura berak ere indartze bat behar du, orduan planteatzen den aktuazioa aurreikusi baino askoz ere sakonagoa da eta beraz askoz ere kostu handiagoa dauka. Ez da erresa izan ere erretako eremu batean lan egitea ez da erresa, azpiegiturak zituen gabezi guzti horiek ere detektatu eta lanak norainoko sakonera behartzuten zehaztea ere ez da erresa izan, baina gaurrea da badaukagu proiektu bat, oraindik izapide administratibo batzuk falta dira lanak hasteko, baina ilusioz esan dezakegu urte honetan ziurrenik lanak ikusiko ditugula egiten eta proiektu oso interesgarri bat izango dela. Guztiz berrituko da eremu osoa, eraikinaren estrukturak indartuko dira eta segurtasun neurri erantzunez, esan dudan bezala argiteria sistemak, alarma sistemak eta guzti hori berrituko da, baina baita ere emergentzia egoeretarako irtenbide seguruak ere topatuko dira. Eremu guztiak izango du lotura igerilekuarekin eta saiatuko garena da erabiltzaile guztientzako neurriak hartzen. Aksesibilitate aldetik urrats importanteak emango dira eta uste dugu proiektua oso interesgarria izango dela. Filosofia bera ere aldatuko da. Izan ere, lehen gizonezko eta emakumezkoentzako zonaldeak desberdinduak zeuden horretan, eremu txikiak geratzen ziren eta orain aldiz eremu bakarra izango da, pistina handiagoak, sauna handiagoak eta partekatuak izango dira. Horretaz gain ere aldagelak berrituko dira, bereziki zailtasunak dituzten pertsonentzako, mugikortasun zailtasunak edo fisikoak diren zailtasunak dituzten pertsonentzako ere, aksesibleak izango diren aldagelak izango ditugu bertan, eta lehen aipatu dudan bezala irteera berri bat izango du, emergentzia kasuetarako segurtasunez, kirol instalakuntzako erabiltzaileek aterabide seguru bat izan dezaten.